Atzo Nafarroako Unibertsitate Publikoan eskaileretan aparkatutako kotxe bat ikusi genuen, xelebrea benetan, eta gaur Leioan autobus batek arte ederren fakultatea jo du. Zorionez, ez da zauriturik izan. Amane Ibainez. Autobusa hortxe zegoen aparkatuta, baina ez zuen eskuko frenorik jarrita eta kontrolik gabe maldan bera etorri da arte ederretako fakultatea jo duen arte. Zorionez ez da zauriturik izan, baina sustua itzela izan da. Bai, ginen justo gu hemendik pasatzen, eta batean autobusa etorri da gu gana edo, gure ondotikan. Eta gu korrik hasi gera, eta ikusi dugu ez dela egon inor barruen bez, ikusi dugu egon dela bebai abizetan txoferra badazpa nono aurrean ipinten bazan, baina... Ongara hemen kanpuen, da derrepente entzundu sarata handi bet, da behitu du arantz, eta autobusein zen potra Bellas Arteseko fakultadien. Fakultate barruan jendi hasi da buiak eta irtetzen kalera eta hori, eta atera gera kuriositatez ikustera. Etorri gara korrika, eta ikusi dugu autobusa hori eskaileren gora, eta mundu guztia argazkiak ateratzen, eta lagunei kontatzen, eta hori, baina, bueno... Jente pila bat hor, eta autobusa eskaileretan igota, eta gu momentuan ez egin ze pasau den. Pentsatu txoferran despisteat izan dela eta karteletik urten dela. Eta gidaria urduri egon da ikusi duzue? Bai, autobusan atzetikan korrika, eta garrasika, eta, Abisatzen, ez da? Badazpa, urduri ikusi dugu, hori, preokupatuta zen autobusa, bere azkenean ez dakit problema tekniko bat izan dena hori astu zaion edo eskuko frenua edo hori emonez, ez dakit. Eta eskerrak ez zegoela inor, ikasleirik ez zegoela ingurua? Bai, hori da, eskerrak. Danak egon gara hemen, da esan da sustue bertan, arazo barik. Gaina normalia hemen jentea jaten da, golak eguraldiz eginta, eta gu pentsatu ostras, jentea baldi bauen eskerrak, sustu emate dela.